decir no a este megaproyecto. Y a... Energia berriztagarrien izenean, eskaparate hori erabilitza jarraitzen dela sistema eta modelo berdinak mantentzen, eta argi dago hemen sistema aldaketa bat egon bidala, eta benetakoa, eta herri txikasitza, eta benetan zehozer aldakorra dana. Ikaragarrixak, baina eske gainera petzetan dugu alorrez berdinetan. Petzetan dugu urbasatan dira Euskal Herri mailan eta Estatu mailan, eta ba, oso balora uta dauela, eta hortaz gain, bertan bizidan jendia, dukun altxor bakarra eta undixena, eta nahikua dana, zultxitin gozabela, esan geratuko ezer, eta ez dala Alamuruko parke bat. Bueno, badazela aditu pila bat, eta petzetan duguna dala, da, herrixan herriko erosonaldeko errealitatea eta daukun baloriak neurtuta eta modu jasangarri baten neurtu biko ziela, eta horren arabera sortu modu txikiagoan benetan jasangarriak dien modeloak. Entrego die delegazioan 5.000 sinaduratik gora, eta bueno, ba, lan guzti hau izan da, azkenean herritarrak, kontzejuak, udaletxien eta parte hartu daen dana, jende da nahi esker, eta bueno. Ba, honekin apur bat gure duguna da, bai, Nafarroko gobernua esatia, ba, posizioa inbiko dela, herri xai entzun, eta hau, batasun batei esker lortu dela, eta pentsetan daula, ba, berape, herri xai entzun mikotzala, eta berabe guzti hau babestu biko zauela.